Egunon, guztioi ongietorri podcast geltokia jaialdira, eta jaialdi honen baitan, eta barrenean eginen dugun ekitaldi berezi honetara, mai inguru bat egitekotan garelako oraintxe. ITBren podcast gintzan eta bereziki gu hau plataforman topatuko dituzuen soinu fikzioi buruz aritzeko asmoa dugu. Sorreratik, gaur arte, egin dugun ibilbide horretan sakondu nahi dugu, pixko batean egin denaz hausnartu, eta eginen denaz ere hitz egin, ze horrek ere badu bere interesa. Eta hau nola podcast geltokia den, irudikatu ditugu lau geltoki, ikusiko dituzuenak segituan, abia puntua, berrikuntza, audiogile berriak, eta datorrena. Eta lau geltoki horietan parada egiteko mailako lau gonbidatu baditugu. Zuekin daude Oier Arantzabal, Ulu Mediako zuzendari sortzailea, Itxaso Martin, ITB Labeko narrazio berrien eta formatu berrien laborategikoa, Sara Hernandez, Tabakalerako ikusentzunezko proiektuen koordinatzailea, eta Aritz Lete, Lera estudioetako zuzendari eta soinu diseinatzailea. Zuekin hitz eginen dugu pixka batean egin duzuenaz, egiten ari zaretenaz, soinu fikzioen mundua mundu bada. Eta mundu hori gainera gu hau, gure audio plataforman, mundu zabala da, ze 16 titulu jada baditugu, eta katalogoa luzea da, eta oraindik ere gehiago luzatuko dugu. Baina utzi da zuelanik eta behin Maite Goñirekin hitz egiten hasten, ITB irrati eta audioko zuzendariakin. Maite, egunon. Egunon, eta eskerrik asko etortzeagatik, gure aurkezpen honetara. 16 titulu esan dugu, gu hau katalogoan entzungai dauden 16 titulu dauzkagu. Nik pentsatzen dut 16 titulu eta oraindik gehiago egiteko asmoa dagoela. Bai. Eta gero, nentorren pentsatzen, ze azkar goaz eta demagustin azken urte hauetan egin, hementxe dago proba, eta ez daukagu askotan tarte bat olakoa bezalakoa ikusteko egindako hori ez, eta gogo eta egiteko. Orduan oso pozik nago, lehenengo hori esateko, eta bigarrena iristen ganen azken geltokira esango ditugu zer dauzkagun eskuartean. Poliki, ezkara eta jarrai gure asmo sendoa da, euskal soinu fikzioa egiten eta sustatzen jarraitzea, eta horrekin batera audio ekosistema. Egun hauetan asko esaten ari naiz gauza bera, baina gure erronka eta apustu nagusiena da audioa eta euskarazko audioa batik bat jartzea mundu mailan, hortxe, hemen gaude Euskal Herrian, eta horretarako egiten ari gara estrategia bat zabaltzeko, gure batez ere soinu fikzioak ikusten dugulako daukatela margen handia bidaiatzeko, eta horrek ere ematen digulako aukera ezagutzeko hemen zer ari den ekoizten, ez? Ekosistema, ekoizleak, gidoilariak, laborategia, tabakalera, denak gaude horretan. Egia da, oso hasieratik EITBek argi zuela, audioari garrantzia eman behar zitzaiola. Gogoan dut oraindik ere bilera bat egin genuela, zuetorri zinen behin, eta hasi zinen audioari buruz hizketan, eta irratiko langile pile bat ginen, eta denek ez den genuen, ze pasatzen ari da, zer da hau? Eta oso apostua nabarmena zen, eta oso hasierakoa izan du zen. Zergatik? Ni bentsat esan ziatenen juteko ITBera, eta hori apustu oso garbia zanez, baita zuzendaritzaldetik ere audioa, eta audioetan dago irrati guztiak daude, eta podcast guztiak daude, eta guk ulertzen duguna da bat dala dena. Eta horregatik hemen ere egun hauetan ikusiko ditugu podcastak, ekoizpenak eta hori kanpokoak, baina baita ikusiko dugu irratia. Eta nahi ilusio berezia ematen dit adibidez, Euskal Herrititik etortzea, bihar Ganbara Negrarrari Euskadi, eta hori ikusteko denak bat garela, eta denak norabide berean, kontsumo mota berriak, narratibak, formatuak, azkenean denok egiten duguna da, hitzarekin, musikarekin baita, baina audioak hitzaren esparru hori nik uste oso ondo enfokatu behar dugula zer egiten dugun edukia, eta gero eduki horrek ze formatotan, ze plataformatan, ze FM bidezko hori nola eraman dezakegun, eta hirugarrenen plataformetara eta hori. Eta horretan apustu handi egiten ari gara. Gero egia da, audioak derrepenteko boom bat izan zuela, izan zen denak gelditu ginen, ze pasatzen nahi da, derrepentean audioa modan dago, soinu fikzioa modan dago, eta pentsatzen genuen, joan etorriko zerbait izanen da, agian joera bada eta aldatuko da, eta gero jendea ahaztuko da, baina indartu egin da. Bai,
Eta nik uste oraingo etorkizuna, ezin daitz egin etorkizuna ez dakigu ze izango dan, baina behintzat oraingo etorkizuna eta orainaldia garbi dago mundua, atzo galdetzen ziatenia urrezko garaia zan podcastena, eta nik izan nuen, podcastena ez audioaren esango nukenik, ez? Guk ere soinu fikzioez gain audioliburuak eta egiten ari gara bestelako guretzat audioa ezinbestekoa da formatu ezberdinetan egotea eta horren aldeko apustua egingo dugu buru belarri. Esan behar da baita, irratiez hitz egiten ari garela, ez dela berria soinu fikzioarena, irrati nobelak. Irratia horrekin hasi zela, esan dugu. Irrati nobelak ere, hortza dauzkagu, guaun ere, errekuperatu ditugu 16-20 bat dauzkagu baita, eta nik uste politia edala horiek ere entzutea, ikusteko nola ari dan evoluzionatzen soinu diseinua, paisaia eta jendeak zer nahi duen, ez? Jendeak nahi duena, hortxe egongo gara eta saiatuko gara ematen. Okerrezpana ez, eta bestela zuk zuzendu, 2021 zen hauden hasi zenean, eta hasi zen artxipelagoarekin, hasi zen historia. Artxipelagoa, gaina garaiak ziren haiek. Ostras, Oier Arantzabalulu mediatik. Zuk zer horrek esanen didazuz, ziren, nik uste hiltzatuta gelitu zaigu, argazki bat ikusiko dugu oraintxe bertan. Ikusteko, behitu, nola zeundeten? Bai. Hau izan dezen artxipelagoaren hasiera. Bai. Horrela hasi zineten. Eta bizirik gaude. Eta bizirik gaude. Ziber Garmendia eta Nartzuazua, hortxe bideoak erakurtzen, maskarilla jarrita, artxipelagoa aurreneko soinu fikzioa zen, gauza berri bat, distopia bat, pandemia erdian. Nola duzu gogoan zuk hasiera hura? Aipatu duzue gauza interesgarri bat, da audioaren booma, ez? Hortik gatoz, ez? Audioaren booma batez ere on-demand plataformei lotua, gertatu zena 2014an estatu batuetan, da gero hemen replika, ez? Eta esan dezakegu, artxipelagoa probestuta, 3 olatu horien ostean hemen jarraitzen dula boom horrek, ez? Beste modu batera, egia da boom guztiek daukatela aparraldi bat, eta gero aparraldi horren osteko egonkortze bat, eta guk sentitzen dugu egonkortze horretan gaudela, ez? Artxipelagoa izan zen abentura bat, eta abentura bat posible izan zen EITB-den apustu irmoaren gatik, audioaren gatik egin zuen apustu irmoaren gatik, eta enaiz nekatuko hori azaltzeaz, ez? Azken batean, aspirazio bat balin badaukagu orain, sektore baten inguruan hitz egiteko da, edabide publiko honetatik apustu hori egin delako, eta leku bat egin badugu nazioartean ere, horrela da, ez, gu bagaude Madrilen, bagaude orain Kolonbiarekin harremanetan gabiltza, leku hori egin balin badugu ere horregatik da, ez, eta, artxipelagoak bidea erakutsi zigun. Lana egiteko modu bat jarri genuen martxan, modu hori ere evoluzionatzen joan da, baina beti gure aldetik behintzat oso exigentea izan da, azaldu izan dugu aurkezpenetan, ez da? Bai goi mailako aktorekin lan egiten, aktore zuzendariarekin lan egiten, musika originalaren alde apustu egiten. Eta gero, segurtasuna handia ematen du ere aktore honekin estea, oso aktore honekin hasi zineten zuek, eta horrek segurtasun handia ematen badu ere, neko Sagardoi, Eitziber Garmendia, Nartzuazua zuzendari. Horrek guztiak ematen du segurtasuna, baina igual urte betzuk beranduago etorri ziren Onda Sarien izendapenak horrek ematen du, ez? Begira, soinu fikzio bat kaleratzea, exigentzia handienekin, gure buruarekiko, babes handiarekin ere bai, eta gero horren rekonozimendua jasotzea gainera soinu diseinuari lotua, badago sari bat Ondasetan, hitz egin genezaken hauain ez gaituztela ulertzen, soinu paisaia. Hizkuntza koofizialena, ez? Eta guk bageneukan aspirazio bat Maite eta biok hitz egiten genuen, ez? Sari beste hizkuntzekin batera, sarian egotea soinu diseinua bezalako alor garrantzitsu baten, eta ez behin bakarrik, gero hor bai jaso genuen
errekonozimendu hori, baina gero urtero nominatua izan zen alor ezberdinetan, da, bueno, alortatik... 2023an aipamen berezia soinu paisaiari 2023koa izan duzen, ondasarien izendapen 2, gehi hori, eta gero 24an podcast honenaren sarirako izendapena ere bai, bueno, ematen duia... Bai... ematen duia oinarri hon bat. Esan dugu ere bai, jakin behar da ospatzen, ez? Jakin behar da baloratzen egindako lana eta ospatzen, da gaur bidean gento zen hortaz hitz egiten, ez dakigula askotan disfrutatzen egin dugun lanaz, ez? Gaudela burubelarri lanean, exigentea garela buruarekin, eta gero kaleratzen denean jakin behar dela ere disfrutatzen, jendearekin hitz egiten, eta egindako lanaz gozatzen. Bueno, podcast geltokian gaude jaialdi honetan, eta atzo bertan aurkeztu zenuten, justo Archipelagoaren spin-offa, Tres Lagrimas gaztelerazkoa. Bai. Zer modu joan zen? Ba oso ondo, oso esperientzi polita izan zen aktoreak lanean ikustea. Egin genuen nola, bueno, Angela Lopezek eta Nartz Zuazuak egin zuten horrelako performance bat nola izango litzateken grabatzea, Rafa Ruedak azaldu zigun musikaren garrantzia, eta bueno, ainguratuak bezalako... Ainguratuak da euskerazko bertsioa, Tres Lagrimas bersio originala. Aurrekoak guaun duzue, gure audioan entzun gai. Bai, bada azkenean, 3 denboraldi izan dira Archipelagoa, 3 denboraldi horiek eman digute uniberso bat sortzeko, eman digute lore bat esaten nuen, ez? Lore bat sortzeko, bueno, arnaza luzeko lan bat bihurtu da, gainera komikira ere moldatugu dena. Bai, familia bat osatu dela azkenean, zabaldu egin dena, ez? Animazioera ere bai, hori da. Eta, bueno, orain ainguratuakekin, bueno, uniberso horri jarraipena eman diogu, beste modu batera, 3 emakumerekin, protagonista bezala, eta, bueno, nik uste badela ere bai, apustu horren ondorio bat, gero IP horiek nola transformatu daitezken, eraman daitezken, ikusentzunezkora edo liburura. Eta hitz egin genezake olobionteaz, hitz egin genezake izendatua ere bai onda sarietan, hitz egin genezake ere bai pixka bat, baina ez dugu denborik izanen edeni buruz, azken eman gaztetxoentzako audioa, soinu fikzioa sortza ere ikaragarri importantea da, eta eden egin zenuten beraientzako propio bideratua. Eta gero gelditu ginen denak pixka bat flipatuta testekin. Egun on guztiagon. Itxi begiak, Aliz. Itxi begiak eta egin lo. Lurralde miresgarri batean itzartuko zara. Guztia alderantziz dagoen lurralde batean. Nahi dena eta beharreztena nahasten diren lurralde batean. Ispiluaren bestaldeko lurralde batean. Ze batzuetan, Aliz, ispiluaren aurrean begira geratzea arriskutsua da. Oso arriskutsua. Oilopikorra hartzen digun tizerra da gainera, Ramon Agirre handia entzun duzue, baina ez dago bakarri Joseba Paula Azta eta Lorea Intxausti. 3 sortzen duten mundu bat hor, azkenean da betiko robota gizakiaren arteko lehia, hori baino gehiago dela esanen nuke, gizakiak sortzen duen munstroa, gero gure kontra nola bihurtzen den, guk erabiltzen dugun horren arabera, hori adimen artifizialaren gaia bete-betean hartu duzue, eta orain heldu dena da, Reset. Reset. Bai, azpimarratu nahi nuke, esperientzia oso polita zen dugu, olobionte aipatu duzu, olobionte gaztelera esatera zen, eta esperientzia oso polita izan da nola esportatu den, bai, euskaraz originalki sortutako historio bat, beste hizkuntza batera, kasu honetan gaztelerara, azpimarratzekoa da, publikoaren, gaztelerazko publikoaren 3 laurden, Hego Ameriketakoak direla. Esan nahi dut... Oitura handiagoa dago, alegia, igual nazioartean gehiago kontsumitzen da audioa? Bai, Ameriketan esango genuke badagoela ja industria bat nahiko jarria, ez? Kolombiar lagunak izan ditugu, Txilen ere bai, Mexikon asko ere bai, eta horren ondoria ikusi dugu. Azkenean, Euskal Herritik, Euskara sortutako soinu fikzio bat, gero, kanpora eraman analizatea ere, bada modu bat ere gure historioak kanpora eramateko. Resetekin ere, bueno, euskarazko... Resete datorrena da. Bai, testen gaztelerazko bertsioa da.
eta bueno, bada, esan duzuna da, lan thriller psikologiko bat esango dugu, oso minimala, leku bakarrean gertatzen da, eta, bueno, badauka giro bat baino gehiago ezin dudana kontatu. Bale, bueno, behin pixkoa tiratu ezkio igual zerbait gehiago kontatuko duzu, baina ez dut eginen. Lorea Intxausti daude, berriz ere Lorea Intxausti, baina errepikatzen duen bakarra da, ze gero dago Joxan Bengoetxea eta Ketza López, beraz, horren zain gelituko gara, reseten zain. Eta esan dugu geltokitan banatu behar genuela, gaurko mai inguru hau, eta bigarren geltokian sartuko gara, berrikuntzaren geltokian sartuko gara, ze soinu fikzioan, bueno, edozein arlotan bezala, esperimentazioa egin behar da, ez? Edo gure botatzen dugu piztinera, eta azten gara gauza berria probatzen, naiz eta igual astakeria bat iruditu, edo ez dugu deus ere berririk asmatuko inoiz. Eta horretan dabiltza Itxaso Martin eta bere lantaldea, EITB Lab, EITBek argi zuen laborategi bat sortu behartzela, narrazio berrien bilai bateko Itxaso. Ez dakit zuek, laborategi bat nola esperimentatzen da audioan, soinu fikzioan, nola egiten duzu zuek? Bueno, gu ez gara bakarrik audiofikzioan ibiltzen, eta egiten dena da entzun eta beste gauza asko ikusi ere bai, ez? Eta gero, brainstormingak egiten ditugu eta elkartzen gara eta pentsatzen dugu, ez gara asko denaren, lantaldea esan duzu, bi biltzen gara, buruz buru hor, eta, bueno, batez ere hori, gauza asko entzun, ikusi eta beste esperientzia batzuk ere ikertuta eta gero hori, pixkat buruari eraginda. Eta gertatzen dena ere nolabait gertatzen denarekin, gizartean gertatzen denarekin esperimentatu, hortik atera zen alaken. Bai, hortik atera zen alaken, bai. Irulegiko eskuaren inguruko thriller oso entretenigarria. Bai, Xabier Paiak eta Aitzol Barandiaranek idatzi zuten gidoia, eta hori izan, herri fikzio bat azkenean, ez? Irulegiko eskua oinarri hartuta, misteriozko fikzio bat sortu zuten, eta 8 kapituloko hori fikzio bat, bai. Eta audioz eta bideoz ere lagunduta. Irulegiko eskuaren misterioak lehen unetik txunditu zituen munduko arkeologo eta hizkuntzalariak. Argitu nahi baitzuten, 4 lerro eta 40 zeinuz osaturiko esaldia euskaraz idatzitako zaharrena ote zen. Mundua brontzezko piezatxoarekin txundituta zebilen bitartean, nik beste obsesio bat neukan. Ama non zegoen jakitea. Jone, non zaude? Iratxeren alabak iezegin. Seguro nago berehala ezabatuko duzula nire bisita zure memoriatik. Zuek desagerrarazi zenuten ama, ezta? Zure ama aurkitu nahi baduzu, nitaz fidatu beharko zara. Alaken ikusi ez baduzue, edo entzun ez baduzue, entzun. Esan duzule, ez da, gidoia Xabi Paiak eta Aitzol Barandiaranek ondu zuela, artemanekin ekoitzia da, zuek zuzenduan oski, eta adimen artifiziala sartu zenuten, nolatan sortu zen irulegiko eskua horrelako thriller batean sartzeko? Kontua da baita ere, EITB Laben saiatzen gerana da, teknologia berriak hor daude, eta nahi deguna da, euskaraz ere teknologia berri horietan presente egotea, baina jakina, saiatzen gara, kasu honetan bezala, egia da ikusten dezula orain, eta orain urtebete egindakoa da, eta teknologia berriek hori daukate, ez? Oso azkar dijoaz, eta orain ikusten dezu, eta zarkitu puntu hori ikusten diozu, ez? Berehala, ez? Baina, saiatzen gerana da, euskera ere, presente egotea. Adibidez, lan handia izan zen lipsinka egiterakoan, pertsonaiena, hor lan handia dagoatzean, beste hizkuntza batzuetan errez egiten delako, baina euskeraz hori kostata egiten delako, ez? Orduan, erabili genuen, egin genuena izan zen, kapitulo bakoitzari irudi batzuk aterako dizkiogu. Orduan, storyboard bat egin genuen, eta hortik gero, adimen artifizialaren bitartez, irudi horiek sortu zituen Artefakto Bartzelonako ekoiztetxe batek. Eta, egin behar izan genuen casting bat, baita ere, ez? Azkenean hor, aukeratu behar dezu, zein dan protagonista, nolakoa den, eta, atzean badu lana baita ere. Audioan entzun genuen Pello Zabala, Fraide Francisco Tarrazenaren, hautsa klonatuta esan genuen. Hori da, bi osagai egon ziren, adimen artifizialaren aldetik, alde batetik irudia, eta beste alde batetik Pello Zabalaren hautsa klonatu genuela.
Azkenean Peio Zabala bada pertsonaia garrantzitsu bat podcastean, eta orduan, bueno, jakina baimen guztiak eskatuta eta trebek egin zuen lan hori, eta, bueno, uste genuen, baditugu Peio Zabalaren grabazio asko eta horrekin moldatuko gara, eta gero gutxi ziren. Zeren, ahotsak lonatzeko oso, bueno, baldintza konkretu batzuk izan behar ditu audioak, eta etzen hain erresa izan, eta gero, bueno, sinatutako kontratuan baita ere, argi zegoen klonatutako ahotsa hainbat hilabetera suntsitu egingo zela, eta bakarrik erabiliko zela gidoian zegoen testu hori egiteko hori da. Orduan, bi alde horietatik aplikatuko nuen berrikuntza, teknologia aldetik. Irulegiko eskualaren inguruko thrillerra, baina gero sartu zineten, herri honetan instituzio bat den, beste arlo batekin dela, bertsolaritza. Eta 10. egin zenuten, 10. soinu fikzioa, eta bertan, bertsolari txapelketa distopiko batzuk edo sortu zen dituzten, batzuk jebi xamarrak esanen nuke. Bai, hor ere Aitzol Barandiaran eta Xabier Paia aritu ziren gidoilari, eta edatu genuen, bezperan, txapelketako bezperatan. Eta, bai, izan zen batez ere gaia oso distopikoa, azkenean dira 8 kapitulo, eta kapitulo bakoitzean final distopiko batzuk bizi dira, ez? Eta zentzu horretan egin genuena izan zen baita ere, atal bakoitza edatzeko bertso bat sortu zuten, eta bertso hori ezoiko bertsolari batek abesten zuen, adimen artifizialen bitartez eginda. Hau ere, 2022koa denez, hor asko antzematen da lip-syncean eta euskeraz. Adimen artifiziala ja gaur zarra da. Bai, hori da. Euskal kulturakoa une bat gorena, bertso txapelketako fin. Zatu gaitezen urrengo geltokian, ez? Audiogile berriak. Audiogile berriak esaten dugunean, hemen ari gara gauza berriak sortzeaz, baino sortze horretan aritu behar direnen bila ere joan behar da. Eta hori argi eukita, eta Bakalerarekin elkarlanean EITB Mediak sustatzen du audiogile berrien lehiaketa. Sara Hernandez, Tabakalerako ikusentzunezkoen koordinatzaileak, ongi asko daki hori. Sara, atzo bertan iragarri zen 3. audiogile berrien lehiaketako irabazlea. Eta izan da, azken ordua, Oier Brabok egina. Ez dakit, zuek lehiaketa hau martxan jarri zenutenean, zuen helburua zein zen, EITB-rekin batera sustatutako lehiaketa hau martxan jarritakoan. Egile berrien bila joan, audioak sortu, zertzen gehiago helburua? Bueno, gu eta laborategi hau, zehazki, Tabakalera sorkuntza zentro da, arte garaikidea publikoarekin partekatzea da guztiek ezagutzen duguna, baino maila berean sorkuntza zentro gara, eta hori da igual ez ezagunena. Eta aspalditik, guain dela 11 urte, deialdiak ditugula eta programak sortzaileak garapen fasean laguntzeko. Zegia da askotan gero industria eta ekoiztetxeak eta sartzen dira, baino artistek denbora behar dutela, eta baita akonpainamendu askotan ez garapen fase hortan. Eta zineman, filmekin batez ere, zinemaldiarekin batera, eta Elias Kerejetarekin batera, aspaldi generaman sarea sortzen, bideoseriaken eta berekin hasi ginen baita, eta egia da laborategi hontara etortzen zitzaizkigula, gerturatzen zitzaizkigula podcastero asko, era amaterreoen podcast egitea. Eta ikusentzunezkoaren barruan, zeuden batzuk eginklakekoak etortzen ziran, justo aurten Julen Gorosabel egondala audiogile berriaken, oain dela 5 urte hemen egiten zuen bere podcasta lakage, baino ez genekien horri baita nola eman bultzada bat, ez geneukan saretz hori, eta egia da ETB-rekin indarrak batu genitula, baita beraien helburua gurekin partekatua zelako, sortzaile berriei laguntza bat ematea eta audiofikzioa sustatzea. Eta orduan deialdia oen dela 3 urte jarri genuen martxan, eta Tabakaleran garapena lantzen dugu, gidoiaren garapena, tutor eta profesional askorekin. Justo atzo komentatzen genuen baiterekin, diala saio superpolitak, etortzen dia ideia batekin. Eta, tutore askoz, justo Jose Antonio Pérez Ledo ikusi sartu dela, bere izan zan tutore, Oier egonda dago, Aritz baita. Eta orduan lantzen dugu gidoigintza, eta baita parte teknikoa, ez formakuntza bat, izateko zure lehenengo aukera, garatzeko benetan eduki edo proiektu sendo bat, gero mugitu daitekena.
Eta ETB-rekin daukagun elkarlanari esker, gero bat ekoizten da, ETB hartzen du eta profesionaltasuna eman eta ekoizten du, eta bestea jarraitzen dugu baita saiatzen laguntzen, eta industriarekin partekatzen, eta mugitzen, eta baita gure laborategitik pasatzen diren sortzaile guztiak, ja Tabakaleako komunitate bilakatzen dira, eta orduan urrengo proiektuetan, eta saiatzen gera laguntzen, eta... Osak, da pixka bat, formakuntza toki bat, eta aldi berean, aukera ematea, euren sorkuntza hori, errealitate bihurtzeko, ez? Bai, eta networking toki bat, ze askotan hori idazketaz, oso prozesu bakartia da zure etxean, baina gero mugitu behar dezu, partekatu behar dezu, jakin badezu zeate jo, finantzaketa, ez? Eta hor saiatzen gea sartzen, eta bultzada hori ematen, eta oso kontentu gaude. Zu nola ikusten duzu sektorea? Sustatu beharra dago, zer iruditzen zaizuzu hemen ikusentzunezkoetan zabiltzela, audio sektorea bereziki sustatu beharra ikusten duzu? Bueno, guretzako audioa, guen dela 3 urte hasi ginen, eta berria da, hor uste ETB-k asko ezagutza handiagoa daukala, baina esaten izun bezala, bai ikusten genula sortzaile asko etortzen zirela beraien podcastak egitea, ze podcastak badauka audiofikzio bat egiteko, igual behar dezu ez, infrastruktura asko handiagoa, eta laguntza, baina askotan baita, segun ze podcast, indezakezuzuk, adibidez Julen Gorosabelenera bueltatuko naiz, bera lagun batekin etortzen zen, eta hemen grabatzen zuten, baina aurrera pauso bat emateko eta maila zigotzeko bai behar dela, hori sare bat, baliabideak eta industrian sartzea. Urtean 3. eta okerrezpan naiz, lehendabizikoan, bigarren saritua izan zen Enkantea, hortxe ikusten duzuena, Odei Arrastoak eta Garazi Urkola aktore eta sortzaileek egin zuten gidoia, baina kara idatzitakoari esan dioguna, ez? Audioa jarri behar zaio, bestela alperrik ari gara, zertarako. Eta horretan aritu zen Lera Estudioa, Aritz Lete da Lera Estudioko zuzendari eta audio sortzailea. Japa, kaixo. Kaixo, Aritz. Zuk zer horrek eman behar izan zenion Enkanteari soinua denek irudikatzeko moduan jarriz. Bueno, historioa da oso korala, aktore pila badaudelako, ez? Aktore asko. Ia 10 aktore esango nuke. Esanen dizuet, Tesa Andonegi, Sara Kozar, Loli Astoreka, aspaldi entzun gabea geneukala. Unai Arana, Aitzi Bergarmendia, Odei Arrastoa, Garazi Urkola, bueno, ez dakit, Kepa Errasti, Iñaki Beraetxe, Naia Silero, denak daude. Denak daude. Kuadrilla hon bat, bai. Bueno, nik uste dagoala, hauek denak daude Enkante bat dago. Kontatuko dut pixko bat historia? Pixka bat, venga. Eta gero entzunen dugu, venga, entzun dezagun orduan hasieran. Uriarte Andrea merkatari bada, beak propioki ezer konkretuik edo iten ez daki, baina oso ona da talde honak sortzen, talde egokia sortzen, eta hori iruditzait balore bat oso kontutan hartu beharrekoa. Egia da igual zuk podcasta irakurtzen duzu eta Uriarte pertsonai bezala automatikoki igual gizonezko bat etortzen zaigu, badalako pertsonai bat botere handia duna, tamaina handiko negozioak kontrolatzen dituna, bestein gain eragin handia sortzen dona, orduan automatikoki ez dakit denoi, baina nahi igual gizonezko bat etorriko zitzaidan burura. Eta posberezi ematen do, hau emakumezko batentzat sortu dutela jakitea. Gaina oso bikote politia indu Kepa Errastiren personajearekin, Narbaezekin, lagun eta lankide bikotea. Jende guztiak askok uste dezaketela gizon emakumezko bikote balima daue elkarrekin, bikote erromantiko diela, eta ez du zertan. Uriarte eta Narbaez bi emakume izango balia inorketzen dudan jarriko seguruenik, bikote romantiko dienik. Orduan, kasu honetan ere, aukera oso inteligente bat iruditu zait gidoegintza aldetik, hori hor kokatzea. Enkantea, Misterio Podcasta. Zortziatan, Misterio Podcast bat, bitxi baten Enkantean gertatzen da dena, etxe jauregi zoragarri batean, horrela irudikatu arazi diguzulako. Bueno, hortan saiatu gara bintzat. Zoragarri batean biltzen dira 10-11 lagun hauek, baino bitxiaren Enkantea egin baino lehen, zapan, ostu egiten du baten batek. Orduan, Agatha Christieren moduko historio badau. Bai, Nikola definituko nukea. Itxisten dute, mendik ez da inorraterako, eta jakinen dugu zein den lapurra. Eta horretan diharduzue, erabat. Aritz, deigarriena egintzaiguna da, hainbeste pertsonaian, gela batean, jarri dituzunean, nola ikusi dugun, ikustarazi diguzun, bakoitza ze puntutan zegoen. Bat tximini ondoan, bestea maian, bestea lehioan, bat jaten, bestea kuskusiatzen, eta ikusi egin ditugu, hori nola egiten da soinu bidez? Bueno, nik uste agian atzetik ez, ikusentzunezkoan urteak dara matzadalako igual aldi berean beti entzuten gaude, ez? Badago gure lanean puntu bat, eta gaur egun pantaiei begira, ez? Soinu egiten duzunean,
nahasketa edo horrelako prozesuetan batzutan denbora gehi pasatzen zu pantaiari begira eta ez irudiari begira. Orduan zaude grafikoei eta bar begira. Orduan nik uste horre entzuten zaudenez, imaginatzen duzu, eta batzutan irudia dagonean, esaten duzu, ez nuen hori behar, baizik eta gauza entzuten duzuna eta ikusten duzuna. Orduan nik horrek uste balio izan didala baita ere, hori imaginatzeko nola den jauregi hori, hain korala izan da baita ere, aktore eta pertsone guztiak toki berean jarrita ere, nik uste hori soinu aldetik ingo lukela, esango luke, sosoagoa, ez? Eta ikusita bakoitza nun dagoen, hori irudikatu dezakezula hobeto nun dagoen bakoitza eta zer nolako garrantzia daukan momentu horretan. Volumen ikaragarria ematen diozu, 3D, 2D guztiz imaginatu dugu. Egia da ere, literaturan bezala eta literaturan pasatzen dela, bai irratian, bai audiogintzan dela, irudikatzeko aukera ematen digun oinarria dela, ez? Jokua hori da, nik uste, ez? Irudimena, bakoitzak bere bidea egiten duela, ez? Soinuarekin zerbait evokatzen duzu, eta bar, orduan, gero ja bakoitzak imaginatu ezala jauregi hori adibidez nolakoa den. Agian zuretzat izugarria handia da, beste batentzat. Baina, auskalo, eta 19. mendekoa gaina ez dakit zergatik, baina bakoitzak ez. Zuk audioan lan egiten duzu, azkeneko Samarroan 3 hamarkada, baina hortxe ibiliko zara. 20 urte batzuk bai. Baten batzuk dira. Hau zer da, egin duzun serie osoa, kapitulo guztiak egin dituzun aurreneko zure audio? Egin duan aurrenekoa hori izan zen, mai aurretik Euskararen egunerako ergatibo egin nuen, atal bakarriko soinu fikzio txiki bat, eta horren ondoren serie hau izan da, eta oso, egia esan oso esperientzi polita izan zen, bai Odei eta Garazirekin oso harreman polita egin genulako, eta egia da, lehenengo aldia zela, serie bat egiten nuela, nahiz eta aurretik lan egindako estudioan, erregrabaketa estudioan, nire jefea zenak, radionovelak asko aipatzen zituen, eta hortik ere nik uste atorrela zerbait. 8 atal dira, oso errex entzuten direnak, eta orain datorren, zergatik ez dugu egiten, geltokietan egiten duten bezala. Urrengo geltokia, datorrena. Hortxe geldituko gara, azken geltokia dugu, eta, datorrena da, Lera estudioan, esanen dut, zer datorren edo zuk zire horrek esan? Hombre, esan, ja, merketik komite hortan gaude, esan. Badator produkzio berri bat, nik esanen dut izena? Bota. Hor da, hau bete hortz. Hor da, ez da misterio handirik, ja. Zer da? Dramedia moduan... Alto, dramedia? Dramedia moduan saldu dugu, ez? Zer da dramedia? Dramedia bat, venga, salduko dut pixo. Drama komedia? Hori, drama eta komedia uztartzen dituen historio bat. Hau da, esango nuke komedia bat dela, baina seriotasunetik edo drama horregatik jarri dugu, beste toki batetik landutako komedia bat delako, eta hortan atzo hain zuzen irakurketa bat egin genuen. Hasi zaretea irakurketan? Irakurketan hasi ginen atzo. Gidoia zeinena? Angel Aldorondok egindako gidoi zoragarri bat, eta ideia egia esan hasieratik aipatu zianetik, nik uste eta oso polita izan daitekela, eta oso protagonista baten bat badegu, Iker Galartza. Bai, eta gainera... Iker Galartzaren aurrenekoa izanen da. Hori aipatu behar nuen orain, Iker Galartzak nidaki dala bintzat, ez da orain arte egin, eta hortxe atzoko irakurketan, behin gidoia irakurrita, Angelek, esango dut, zerbait berezia sentitu ezula. Bai, ez, berak idatzitakoa, hotxe zentzutea, eta egia esan, oso polita izan zen, eta hor dago lehenengo abia puntua, eta hori, pixkana hobetzen joango gara, ja datorren astean hastekoa gara, eta hortxe gaude. Ez dugu esan Iker Galartza bere aurreneko audio soinu fikzioa izanen dela esan dudanean, pentsatu dut, aktorentzat ere erronka handia da, inoiz egin ez baduzu, ahotsarekin bakarri jokatzea, hor kentzen duzu zure beste tresna, ez? Gorputzarekin egiten duzu mugimendu horiek eta hizkuntza hori, keinu horiek desagertzen dira, eta ahotsarekin bakarrik interpretatzeak nik uste, zuk zer uste duzu, hainbeste demora egin duzula aktorez inguratuta, disfrutatu egiten dute,
esageratuak dira igual, beraien hitza indartzeko. Bai, osea, beraientzat esperientzi berri bada. Azken finean ohituta daude, beraien gorputza erabiltzera eta edo aurpegia eta orduan ja beste toki baten jarri behar dira eta bueno, pixka bat egin behar dute txip aldaketa bat eta esango dizut aktore batzuk ere mugitzen direla. Egia da lotuago daudela, irakurketa bat egin behar dutelako azken finean, baina bueno, profesionala handia dira eta azkenean emaitzak oso onak izaten dira. Hau bete hortz, horren esperoan geldituko gara, ja irakurketa hasi baldin baduzu ez da asko faltako, ez dizuzkitzut datak eskatuko, egon lasai. Maite, azkeneko geltoki honetan gaude, esan? Ez, esan behar nun, entzuten hain itzela eta esaten nun, ze poza, atzo irakurketaldiarekin hasi zinetela eta hori eta atzo ere eukinun aukera kanpotik etorri zienekin eta jun ginen baita Uluko estudietara eta ikusi nun zuzenean beste azia jartzen edo beste bat irakurtzen lehenengo aldiz audioa. Izan beste aktore bat eta izango dana gero reseterakoa, reset hori eta esaten nun zepena horrez egotea ikusteko, ez da? Bai Angela Aldarondorena, izan barrauke autore batentzat ikustea bere lanaia realitate egiten ari dan hori zoragarri izan barrauke. Horrekin hain izen hor. Bueno, ari gara, datorrena argitzen, esan dugu, reset aipatu dugu lehen, Ulu Mediarena, orain hau bete hortz eta seguro baduzula esan ezin daiteken zerra, baino momentua da esateko. Soinu fikzioari dagokienean hor daukagu beste bat, baita hortxe, labean dagoena. Oinak uretan. Oinak uretan, kasu hontan ere Ulukoak egiten ari dira. Hauek, guretzat oso pozgarri da nola idan zabaltzen oain ekosistema oso, ez da? Lehera esan deu arteman ibilizien baita, gero dauke montain baita lan egiten dugu. Hemen muestra txiki bat daukagu, baina gero eta gehiago nola zabaltzen ari dan, dauzkagu egosten baita pixka labean, podcast eta bideo podcastak. Orduan, guain gaur soinu fikzioen inguruan nahi galako, baina netzat mundu hori eta nola urte bukararako, nola handituko dan kopuru hori, zoragarria da. Hor daukagu audiogile berriak atzo aurkeztu genuena Oier Braborena eta hoi dena, guain ja bere prozedura jarraitu beharko du horrek, eta orduan hori ere esleitu beharko dugu lan hori, eta egin beharko da, eta berriz hastea, eta azaroan, Sara eta berriz tabakalerarekin, hasiko gea, pentsatzen urrengo deialdia, eta ingo deu, aurrekoaren aurkezpena, eta dena dijo horrela. Eta oinakuretan honetan, historio ezberdin bada, ez da distopikoa, hau da nobedadea, horrez asko daukagu distopikoak direnak, eta historia oso bizia da, protagonista gaina kazetariak dira, eta gero baita sartzen dira horko gauzak, interesatuko zaizue. Hildakoak gaude? Bai, noski, hildakoak egon behar dira, beste lastok emoziorik, baina gero pixka denetarik dago, erromantikoa baita pixkat, ezagite, erromantikoa edo baintza, saltza ere badago, eta pixka desberdina, Euskaldunok esaten dute ez dauzkeula, gure historietan dena die, lapurtzen dutela ez dakizer, edo egiten dugula euskerarekin jokua, eta baino oso bestelako historioak eta gutxi dauzkagu. Horretan ere hon behar dugu, ez? Pixka saltxan. Maite, utzi dugu azkenerako, baina horregatik ez dugu esan nahi garrantzia gutxiagokoa denik aipatzea aurrentzako soinu fikzioa. Helduok oso barneratuta dugu, ez? Aurrei literaturara gerturatzeko liburuak eskaini behar zaizkiela, aurrei ere, seguraskire, audio soinu fikzioa eskaini behar zaie, gaina aurrek duten irudimenarekin izaten da nik uste beraientzako esan. Nere alaba engantzatuta dago eta entzun ditu guztiak, on-timek egindako guztiak. Enkantea eskatu dit lau bat aldiz. Ipui bat hauz gora, baina gainera elementu jauntzi guzik. Gauero eskatzen dit, eta uste banagola momentu baten kentzeko, ez dakit lokartzeko beti behar badu soinu fikzio berri bat, ez dugu baina ekoizten nahikoa. Baina egia da aurrentzakoa aipatu duzula, pantailari gabeko aizialdiak nik uste garrantzia handia daukala eta gainera estimulatzen duela imaginazioa, irudimena, eta horrek badaukala
zerbait erantsia, ez? Ba, askotan kostatzen dena da, atal bat bukatu eta bigarrenea ez pasatzea esatea, biharko, ez? Biharko. Utzi biharko. Bestela, bukatzen denako, ja jarri programatuta. Kontua da maite utzi dugula azkenerako, baina kontua da podcast geltokia jaialdian bihar bertan mai inguru bat eginen duzuela, aurren soinu fikzioaren inguruan EITBek gure audioa plataformaren bidez eta Makusi plataformaren bidez egiten duen eskaintzan sakontzeko. Bai, hor gure plataforman hitzetan hor gurutzatzen dira batzuetan, ez? Eta eskaintza bikoitza egiten ditugu batzuetan, Guau eta Primeran, Guau eta ez dakit zer, eta kasu honetan Guau eta Makusi. Horretan ere aipatu laborategia hasieran hasi zan ipuinak ekoizten, hor umentzako lopotolo eta horrelako ipuin zoragarriak, nik uste audioa bereziki zoragarria norbaitentzat balin bada, eta momentu honetan gainera umentzat eta aurrentzat. Asmatu behar dugu eskaintza oso anitza egiten, ze, klaro, guk askotan esaten dugu soinu fikzioekin gauza, bera, 16 dauzkagu oso harro gaude, asko dira, baina oso gutxi dira, ze ez dauka zertan norbaiti gustatu, ez dakit, enkante bat edo artxipelago bat, oso bereziak dira, behar ditugu gidoiak, behar ditugu asko egin. Eta horrei dagokienez, ipuineko ondo funtzionatzen dute, da entzute hori, eta gainera guain plataformekin oso erresa daukagu. Eta orduan bihar, baita zuek ere Lula Otsoa oraintxe aurkeztu duzue, eta badago, aurreko batean egon itzen jardunaldi batean, eta begiak zabaldu zitzaizkidan mundu horrekiko ere, gaur egun, estatu batuetan eta nola screen free pantailarik gabeko mugimendu hori gurasoek nola bultzatzen ari diren. Eta badaude, eta ja oso serio jarri da gaia, igual pantailak eta ez dakiz zer, eta orduan ikuste hor daukeula, bide oso luze bat egiteko. Bihar emango dugu bestekin batera, ekoizten ari denaren, edo daukagunaren, gure erakusleioan daukagun, proportzio txiki bat, eta horri buruz gustatuko litzaidaken niri behintzat gurasoak etortzea, eta jakiteko zer dagoen, ze askotan gertatzen zaiguna da, eskaintza badagoela, euskaraz badakigu entzule kopurua ere mugatua dela, beste hizkuntza batzuekik hori errealitate bada, eta gu saiatzen ari gara, zabaltzen eta hori umentzako dena noski euskaraz, eta hortxe dauzkagu dodoa, lopotolo, jotzaizkitu baino, Zara eta Paul, Eden, dauzkagu soinu fikzioak, ipuinak, eta pixka bat denetarik. Eta hortan bihar sakonduko duzue, Kristina Enea Parkean uste dut ere, badala Kristina Enea Parkean bertan, aur parkean eginen den ekitaldi bat izanen dela. Maitek esan duena, egia da euskaraz euskaldun kopurua txikiago dela, baina hori abantaila bat da, ere bai, ez? Zorionez oso gertuko dugu jendea, komunitatea gertu dago, eta erronka hori polita da, nola iritsi gurasoen gana, nola iritsi aurren gana. Hori bihar izanen da, eta honen bestez, podcast geltokien jaialdi honetako gaurko euskarazko soinu fikzioari buruzko 4 geltoki berezi hauen mai ingurua, hemen utziko dugu, eskerrik asko, gerturatu zareten guztiei. Hor, itziar, prestatu dugu bereziki hau, esaten genduen askotan ez daukeula, astirik gogoeta egiteko eta PowerPoint baten jartzeko, aunque zeare zer daukagun, eta orduan, igual, baliatu dugu pixka bat gure kronologia hori egiteko, eta gonbidatu guztioi ekoizpen hauek egiten balin baditugu, eta ez balin badago atzean jendea entzuten duenik, edo hori ez alperrik aigea, ez, lanean. Orduan, hortxe dauzkagu modu nahiko bisual batean, eta pentsatzen dut QR-koderen bat edo egongo dela hor nun baiten, ez du jarri. Baina, Guau plataformaan soinu fikzioetan sartuta, hortxe daude denak, baita beste plataformetan. Guau entzunen zaituztegu eta elkar entzunen dugu, eta honen bestez besterik ez, eskerrik asko, Aritz, Sara, Itxaso, Oier, Maite, eta esandakoa zuei, bereziki, zuen interesa erakusteagatik eta etortzeagatik. Urren arte, urrengo geltokira arte, ze izanen dira geltoki gehiago, argi dago. Urren arte. Espero dugu.